Sustarretatik oinez, Orozko, antxinaren arnasa, Ibarra, Zaloa, Urigoiti. Ibilbide honetan, erdiarako herritxuak ezagutuko doguz. Ibarra nazita, Zaloa, Uribarri, Urigoiti, Aresketa eta Ugaldetik igaro ostean, barriro Ibarrara itzultzeko. Ibilbide biribila zentzuk guztietan. Paisaje ederrak, baselizak errotak, baserri ikusgarriak, antxinaren arnasa bizigarria bazter guztietan, eta bakea eta lasaitasuna, ikusgarria. Orozkoko bailara Bizkaiko hegoaldean dago, Arratian Nerbioi eskualdean, Gorbeialdeko parke naturalean. Bizkaiko herririk zabalenetarikoa da, 102 kilometro kuadro ditu. Zubi aurren dago erdigunea. Plazea, udaletxea, frontoia, museoa, tabernak eta zerbitzuak. Baina guk, zubi aurra atzean itxi eta kotxez ekialderantz egingo dugu. Ibarra auzoa izango da gure abiapuntua. Plazea dago auzoaren erdigunean. Bertan dagoz, Plazakoa eta Bekoetxeak. Arean barrurago, Berridi eta Aldekoa jauregia, danak ikustekoak. Errekarantz eginda, Ibaigane etxera helduko gara. Hemen, begiak itxi-itxi egin ezkero, ondino burdinolako tiriki-tauki-tauki oza entzuten da. Etxepean, ageri-agerian dago uraren kaltzearen arkua eta bidea. Kanpokalde tipe, begiratzea baino ez dago, horma barriaren susterrak jatorrizko horman errotuta dagozala ikusteko. Eta, ondotxuan, burdinolaren ikatz biltegiko horma bat zutunik dago oraindik. Plazako etxeetan ikusi ditugun lorontzi bitxiak, burdinolan erabiltene bezan ontziak dira. Alboan, errotatxu dago. Arnauriko ura badabil errotarria badabil zotinka-zotinka ale bizigarria eoten. Baina zoritxarrez, aspaldian ez dago ez alerik, ez errota soinurik. Hementxe dago ibarratarren ugerleku berezia. Gaur egun be, ona etorten dira udan bainua hartzen, eta uretara sartzeko arrisko eskailerak daukiez. Plazara bueltan, lehengo eskolea dago aurrez aurre. Ona mutikoak etorten ziran. Neska kostera, ondoan dagoan mesedetarren komentura. Eraikin hau, 16. mendekoa da, eta harrezkero hainbat eraberritze izan dituanez, egikera desbardinak erakusten ditu. Orain etxe hartetik, Zaloarantz egingo dugu. Zuhur ibili ezkero, bedarkirten bete maiuki gozo batzeko aukerea izango dozue. Antxina, andabidea sanak, hau da, gorpuak eleizara eroateko erabiltzen zan bideak eroango gaitu urrengo herritxuraino. Zaloan, Beiti baserriak egingo deusku harrerea. Atzera begiratu ezkero, hemendik sakoneraino zabaltzen dan bailarak ikuspegi ederra eskaintzen deusku. Zarata zinguraturik biziten ohituta gagozan ontzat, azelako lasaitua hemen. Kotxe bakarren bat agertu ezik, txorien txirripititxioak, txakurrauziak, oilarren kantua eta urrunetik datozan arranotzak baino ez dira entzuten auzune lasai honetan. Etxeparri gitxi batzuk izan ezik, aspaldi-aspaldikoak dira Zaloako baserriak. Horren adierazle dira leioazpietan ikusi genkezan uraren arrisko isurbideak kasurako. Batzuk esatearren, Beiti, Ortuzar, Etxebarri, Larrazar, Etxatxu, Basterreko. Gehienak, armailak edo arzurubia daukiez etxaurrean. Edo, eurak esaten daben moduan, andaputxua. Tontortxuan, Zaloako andramari dago, erritxu honen bihotza. Lehenengoz, 1385. urteko dokumentuetan aitatzen da, Diego Fernández de Olarteren testamentuan. 3 libras de aceitea Santa María de Zaloa. Kanpantorrea geroago gehitutakoa da,
17. mendearen hasieran. Era honetako hiru torre baino ez dagoz Bizkaian. Gaur egun be, jatorrizko egiturea mantentzen dau, lau ageen gainean. Kanpantorrea egin aurretik, Elizondoko arteatarretan eskegiten ziran kanpaiak beti be negartik kantatzeko. Zaloan ogi gitxi jandaroe, zatirik handiena euliek oltzara daroe. Eleizpea zurezkoa ta, egurrezko ziriakaz josita. Eleiz aurreak, eskoialdea inguratzen dau eta hormaren kontra alde batetik bestera, arrizko jesarlekoa dauka. Zorua, errekarriz egindakoa da. Ezkerraldean ostera, kanposantua egoan. Eta ezin aitatu barik itxi, arku konopi aldun leio pikotxak, 16. mende hasierakoak. Andra Mariren aurrean iturria dago. Edarto ikusi geinkez bertan, bogadea egiteko harriak eta ganaduek ura edateko askea. Orain, Eleizearen atzekaldetik, Goiri etxearen albotik doan gurdibidetik joko dugu. Eskoialdean, itxinako atxak lainopetik urten guran ageri dira. Aurrerago, bidea banatzen dan lekuan, eskoialderantz doana hartuko dugu. Zidorra, erdi zarratuta dagoanez, unekada baten goiko landatik joango gara, gero barriro zidorrera bueltetako. Ostean, Arnauri ibaira doan errekastoa zeharkatu eta basoan sartuko gara. Bertoko zuaitzak dira nagusi hemen, eta euren artean bidelagun barriren bape topo geinke. Entzuten dozu ez horroak? Orkatzak dira. Amen, euren oinatzak. Urrengo geldiunea, Uribarrin egingo dugu. Paraje polita benetan. Gaur egun, aizialdirako lekua dago hemen, maita guzti. Baina, hanemenka ageri dira gure aitita amamen bizimoduaren lorratzak. Gurkamea, tragatza, oioentzako uraskea, ganadua manejetako tramankuluak. Baina gauza batzuk ez dira aldatzen. Bailen, bai gaur, satorrak fin-fin dabiltz. Etxe pare bat dagoz hemen, arte zaharren babesean. Bata lengo itxuran eta bestea barriztauta. Balkoi ederronetatik ia Orozkoko baiara osoa ikusten da. Landak, basoak eta hartaldeak aurrez aurre. Baltzak eta zuriak zaloan ardiak. Zaloa eskoatara eta Urigoiti eskerretara. Hemendik Urigoitirantza egingo dugu. Tarte honetan zaldiak agertuko jakuz edonon. Bide erdian bebai, baina tranquil. Animalia lasaiak dira. Poperreka hasten ez diran bitartean behintzat. Pausuz pausu bideari ekinez Urigoitira helduko gara. Iturria topauko dugu aurrez aurre. Leku parebakoa da benetan. Aizkorriganeko atxen azpian gagoz. Edo bertakoek dinoen moduan, Urigoitiko atxen babesbean. Alderdi bi bere izten dira. Plazatxutik gora, goiendegi eta handik behera barrendegi. Gu goiendegitik hasiko gara. Hementxe dago San Lorenzo Eleizea, eta aurrez aurre, Elexalde goikoa eta Elexalde bekoa. Enekone, Etxegorri, Oraoko goikoa, Oraoko bekoa, Ipaz goikoa, Ipaz bekoa, Arkotxa goikoa, Arandi handikoa. Plaza inguruan, Garaiena baserriaren aurrean, Pablo Aramendi topo dugu urrengo negurako egurrak egiten. Pablo gaztetan basoan ikatza egiten ibilitakoa da. Entzun zer kontau deuskun. Da, itizan txondorrak, tonelada askotakoak egiten zituzten, eh? Igual hogei toneladako txondorrak ero ikatza garbien. Eta zelan egiten ziren, ba, lehenengo egurrek ondo metatu eta zulu gitxigez. Osa, horre abilidadea zen egurrek ondo plegatzea, alde batetik. Gero, tapetan zen, soiekaz, gehien ba, gehi handiak soiekaz. Da gero ganeti, botaten jokoen iketz potxaldeko hautza. Zaitzen aurrako txondorratatik geratzen zen zaborrea. Eta zuen erdian egiten zen tximini moduko bat. Paluka solan,
holan, tximini moduko bat herriatik. Da gehi egitezen, zu handi bat, da nau, mutikoa nintzalez, institutu dituen, pareaga sartu herritik, raka. Zue urtetarte kanpora, egotezen zabalik. Eta gero, ja, hartuto zuenean ondo, egitezen tapo goitik, da gero kontrolatzen zuten bieko egaletate zuluak egin, eta holango, tal, gero betagarritan, ba, utzune bat geratzen zanean, zabaldu, bete egurrez, eta ondo barrez bestaldu. Da, gotezian horan, ugoi ugota marregunean egosten, eh? Hortxon dora, segun zetan bainakoa zan. Hemendik behera, Urikoa, Muneko Goikoa, Muneko Bekoa, Abatze eta Barrenengoak dagoz, bata bestearen aurrean. Muneko Goikoa baserria, auzo honetako bitxia da. Aspaldi-aspaldikoa, 16. Mendekoa, orduko eraikuntzetako berezitasunez josita dago. Olesko hormak eta etxeurrea goitik berako zutoinak, kamarea eusten daben besoak, diamantezko puntadunageak, otxandiontzea paingarriak, arku ondarrak, andaputxua edo arzurubia, eta alboan zuaitzen borruztuetan egindako erlauntzak. Ikusi duzue gauza ederragorik. Aurrera egiteko, Barrenengoa etxeen artetik joango gara. Oraingoan be, Bidezidorretik barik, ezkerretara dagoan landatik abiatuko gara Aresketarantz, pausu bakoitzeko batan usain sarkora jasoten dugula. Aresketa auzune txikitsua da, 3-4 etxekoa. Euren artetik igaro eta Aldazbeheran Ugaldera helduko gara. Hementxe dagoz, Ugalde Goikoa eta Ugalde Bekoak. Euretako baten zentral txiki bat dago, eta gaur egun be, uraren indarra aprobetxauta argi indarra sortzeko modua daukie, neguan zikeran. Euren aurretxuan, antxinako etxeak dagoz. Orain arte etxeetan aitatu dugu zanez zaugarri guztiez gainera, honeetan, atzekaldeko hormetan, usabeleko burdinolako ondakinak ikusi geinkez. Antzadanez material hau hormak jasotekoa proposasan, porotzua izanik pixu gitxi eukalako. Ibarrarantza errepidetik goazala, Ugarteko palazioa topoko dugu, armarrita guzti. 1786ko eraikina da, Bizkai barroko estilokoa. Eta bidearen amaieran, Ibarran bertan, San Roke ermiteak egingo deuzku agurra. Baseliza hau, mendilepoan egoan, baina 18. Mendean herrira jatzi eben. Aurrez aurre molalekua dago, gaur egun azkaldegi bihurtuta. Ibarran hasi eta ibarran amaitu, ibilaldi biribila. Etorri, Orozkoko erdiaroko erritxuetara, antxinaren arnasa hartzera. Bizitza Orozkon berez-berez doa aurrera. Eta burutzuena, berez doana ez behartzea da. Lanetik atzedenera, eta atzedenetik atzeginerako zurubia eginik.